Bueno, eta hirugarren zatian, kartzelara bidaliko ditugu bitalde, eta hirugarrena dituko zaigu hemen. Hitz bat jarriko dugu, eta gehienez 10eko undian bertsoa basatu beharko du. Hasier, zuretzako hitza, elkartasuna da. Iztegitxo bat apala, gogoratzen dut bere izena, iztegi 2000 zala. Eundazazpigarren horrian, esplikatzen duen bezala, euskeraz elkartasuna dana, erderaz union badala. Euskeraz elkartasuna dana, erderaz union badala. Publiko hauxe tokatu zaigu, gaurkoan nahiko iztuna. Eta txalokin jarri didate, arpegiparen isuna. Nere ustetan saio hauxe da, politia eta txukuna. Bertxolarien artean behintzat, behar deu elkartasuna. Politika ez alda gainaiko astuna, batzutan harremana bihurtu iluna. Baina gure arten bada bai elkartasuna, zaharra eta gaztea denak bai laguna. Hori da gaztetxean ikusten duguna, hori da gaztetxean ikusten duguna. Zuk eta zure familiak Saharar kanpamenduetan bizi duten egoera ikusirik, bertako aur bat zuekin bizitzera ekartzeko erabakia hartu zenuten. Bila eta pasa ondoren, gaur bere herrira bultatzeko ordua iritsi zaio. Area zatiz beteta dago, nunbait Sahara urrunan. Espainiak eta gero Marokok ukatuz askatasuna. Irribarretxu etorri zinen, argituz gure iluna, behingoz praktikan jarri genezan, guztiok elkartasuna. Ta hilabetae hauetan zehar ikasi dugu laguna, basamortua dela guk lehen mundu honetan deguna, mundu honetan deguna. Saharauiei eman zieten isuna, eta haurtxo bat ekarri gendu
berak gustora pasatu ditu, bai gaua ta bai eguna. Ederki asko ibili gera, eginda gure laguna. Alere pozik dijoa bueltan, aurtxo txiriko ordaduna. Areak ere ez duelako estaltzen han maitasuna, estaltzen han maitasuna. Familiko beste bat da, naiz buruan dun izara. Jatorria urrun dauka, hain zuzen ere Sahara. Berak itzuli behar dula, ziztu bizi Afrikara. Baina ez diot utziko, kontran jarriko naiz ara. Biok banatu ditugu, batera hainbat algara. Oin ezin dieza, orain ezin diot behintzat, bertara joaten lara. Bertan izurriteak ta, baita milioika bat plaga. Bera ez da ara joango, bera nerea nahia da.